kantukira askorak izuten, askorak esan degurako eta erretikatu nola sortu zen. Kantukira sortu zen, auzo batzuetan bat zegoen egiten genituen Donostian kantukira, eta euskaldunok gereukan egunkari bakarra itxi zigutenian, agotxi gabe ez, baina begirik gabe utzi nahi izan zigutenean, nolabait esateko, bakoitzak altzuena egitzuen, idazlek komunikatu bat, eskultorek bestea, norbaitek proposatuzun. Zergatik ez dugu egiten, auzoetan egiten duguna, deialdi bat, Donosti mailakoa. Egin genuen deialdi bat, eta astearte buruzuri batean, laurogei bat lagun puntatu gilean, hemen partezatean, baina iluntzean, eta nahi bala oskara onartzen du honek, isiltasun gehiago, otsailean martxoan eta iluntzean, eta, bueno, orduan, gero esan genuen larun batean jarriko edula, egun egokiagoa zalako, eta euskaldunok denbora rekord batean, periodiko berri atera bitartean, solidariezko izan zen, kantukia izan zen, baina lau hilabetean, rekord batean, periodiko berria atera genuen, eta orduan ja, bazegoen ja instalatuta, bazegoen kantukira, jazan ja neska polin bat, edo mutiko eder bat bazan, Donostiarentzat eta kanpotikan etorri zan jendearentzat, eta argi zegoen segitu behar zuela. Eta hola segitu du, orain arte, 10 urtetan, beraz, 120 aldiz atera gara kantukiran, eta espero dezagun beste 10 urte baita ere segitzea. Gauza zure bada egiten duguna, ez da kulturalki izango halako gauza handi bat, baina gauza polit bada baita ere. Eta batez ere, helburu batzu betetzen dituna, ez da? Jendea elkartzea, ez da orkazein beste bat, lagun, errekuperatzea kantatzeko kultura galtzen nahi izana, eta bestalde batetik xume bultzada bat ematea euskal kultura eta euskarari, eta jendeari importantea, jendeari aukera ematea, elkarrekin egoteko, eta ez bakarrik bakoitza telebistarekin bere etxean gaurela, eta kantatzea kalean elkarrekin, taldean. Eta kantatzea taldean oso gauza berezia da, pertenentzi sentidu bat ematen du, nolabait, eta gero kalean baita ez. Bueno, eta gero, ez beste helburu principal bat betetzen dana, eta hori da principal oso importantea, da jendeak oso ondo pasatzen dula, plazera hartzen dula, gozatu da. Bueno, hori izan da, zematzuek esaten du ere, idazle batek esaten zuen bezala, beste idazle batek batikan, espaldikoa garaietan. Apenas irakurtzen izanean euskera. Ikusi zuen irakurtzen da, hain guapoa eta euskera irakurtzen. Bueno, baten da soa esaten du, kantukira hain neska guapoa, hain mutiko ederra eta euskera. Bueno, hori esan da, ez dugu astuko orduan nola izan kontu hau, egun behitzi zutela, eta beraz, kantatuko dugu, 5. urte hurrenean, Andoni Egainak prestatu zituen bertso batzuk propio horretarako. Zatu berean, abanera doinuan, horri aldea, egun da hogeita bat horri aldea horretiko kantzuten. Yeah.
6 puntutan jartzeko. Orduan jendeak, uste banatuta dagoela banatzen. 6 puntutan bezala egongo dira zagardoak, hortan geratu dira behintzat, eta hola kokatu. Emango zaizkizue botillak, eta botilla bakoitzetik zazpiren zago balako txupito bat bakarrikan,